Arratsaldeon eta nire helburua zen eta da gaur antologia bi liburua aurkeztea eta hortarako indet deialdia eta hitzan atera naiz, esanez gizarte multzo bat bereziki inporta zaidala gizartean dagoen zati euskalduna. Hizkuntza, herria eta aberria ere bai. Beraz, esan, ez dela lehenengo liburua, 7. detela, eta izena jarri diotela antologia bi, eta parentesi artean, txirotasun material baten zentzuen antzaldatzeak eta sentimentuen erresuma. 169 orrialde ditu, eta ne ustetan ondo aprobetxatuta dago, eta nola jende gehiagi izan etorri eta batzu badakiten liburu aritatu etela, zeatik azken handi honetan edabideak ere suerte eman diate propaganda pixkat egitean, eta segidan liburuaren azala eta kontrazala garbi ikusten da, jarri dut lehenengo azalean txori bat txantxangorria kantari zugaitz baten adarrean. Beste bat, arratsaldeko bakardadeari idazten diotena, arratsaldeko bakardadetan doi zaudezu eta zure soin bihur hori nere markoi atxikia da maitasunaren iturri. Pentsatu eta gustatzen zatzaizki dela eta maite zaitu dela aztideago bihurri. Hoi da, 2. poema irakurri detena, eta bestea da, askatasuna, haizea, 29 orrialdean dagoena, askatasuna, haizea, zaren bakarra euskera hizkuntza abaintlua izanaren pena. Aspertu naiz izaten mina eta egin nahi zaitut maita, herria, baserria, aberria hizkuntza. Nadukarako guzti horren mindua, eta sortu didalako herriak maite mina. Nahi zaitut herria, nahi zaitut hizkuntza. Baina ezin dut gehiago mindu, zeren horrek suposatu leike herri hau eta gorputz hau bere hizkuntzarekin eramatea heriotza. Dirurik ez dugu, hizkuntza bat dugu, euskera gurea dugu, etxea eta herri bat dugu, hoi Euskal Herri nerea, abegi eder zelai basoz betea, goizean intzak asetzen zaitu, eguardiko eguzkiak aldarazten zaitu, lur eremu emankorra. Euriaren jasana, malkoen mikatza, hor zu nardagarri, paisai mingots dizdiratxu, errukiaren iturri, desirako herri oso langile eta inaurri. Goiko zelaian mingotz, Carmen nere bihotz, ez da ezer laiotz, izaera hotz eta bizi poz. Bizi tapada hobeak eta autoreak, maitatzeko doteak, euskara minez, dizut zuri atseginez, gauza txarrak nere bihotzetik bitez. Itzat, jende bat nere urruti ez da bilena, erostea etortzen den liburue. Hau da, obra bat bukatzen danen, zentzu nahi badek elkorrenean, helburua duk saltzea eta zerren irabaztea. Beraz, ziurtatu dezaken, Zaldibiko jendeak eta Zaldibiko inguruko jendeak bi egunean 6 liburu behintzat hartu dizkitela. Eta saltzeko daukadala, elkarrean, eta 6 neko salenta ona indetela, eta espero detela honekin ere antzekoa, edo behintzat
Behar